berri, ez gara enteratzen. Ni ere etxean geratu naiz. Kaixo neskak. Kaixo. Zelan. Gaizki, Zergaitik gaizki. aspertuta dago. Begira, atzo ikusi nuen historia bat, kontzertu batena, eta da gure etxe alboetan. Baina hori da Gasteizen ere. Bai. Eta ez gara enteratu. Beti berri. Arazo hori daukazue, horregatik dago Komuniplan. Komuniplan? Komuniplan gazteentzako dauden jardunaldi mota guztiak eskaintzen dituen agenda propio bat da. Gazteek hirietan eta herrietan dauden jarduera mota asko gaitzen dituzte informazio faltarengatik. Hau, sare sozialekin lotuta egongo da. Geroz eta gazte